Etzeki eta beti jartzea tola, hola jarri berko nian ikusteko, hola iteiat, zezaiak, zerteka, biaz potologiak, pasteleruanago, ze. Diferente zapaltzek. Nola zapaldu berdit, hola? Hola jarri berdit, no? Eta esko motora noa jaman berdit, hola. Aldeken gexena. Aldeken gexena. Hau ikasi nien egiten. Eta hor gatu nituen. Zeozek. Grabatzen nahi zateia. Grabatzen nahi txuk haue. Saioa, zuberdia, hui. Asi merko jau. Bueno, gero akutsiko jak, ezta? Txukun eta garri. Gaur gurekin, Tibal Alberdi haundilla, gitarrista jolia, eta zeingo deu, ikasi gitarra jotzen, taldi berian, oi askoa prestatu, marinatuta Alberdinekin. Adilaunak saio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Tibal, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gaituken errezetakin, bale? Bueno, azteko eta behin ingo deuna da, esan dugu, ontzen jarriko ditugu 3 bularrak. Bakoitza, era batea. Zeingo dugu? Bat, jarriko dugu hemen eskaiakin, piperrautzakin, tipula, baratzuia eta limoizuko pixkatekin. Bale, platertxo bate, marinatzen lasai. Bestiai, jarriko dugu, baratzuia, ospina, limoi rodaja pare bat, eta perexila pikatuta. Vale. Eta 3. jarriko zio, jerez ospina, kurrila eta kanela. Marinatzen utziko ditugu, eta ondoren labien bukatuko ditugu egiten. Vale. Baina hori izan dugun bezala, oetxe bat ingo du Albertiniakin. Albertiniak baporen egoziko ditugu, azpinura jarriko deu, haue gainen, eta erditi moztuta jarriko ditugu. Behin, egozita daudenian, ingo deuna da, jungo gea prestatzen sartai batian, tipula potxatzen, tipula potxauta daunean, bertan sartuko dugu. Ingo dituguna da, barrukaldian hola, isa batzuko, rombito batzuk ateatzeko, eta gero ingo dugu, markatu sartaian, eta markauta daunean, tipulinakin bakarrikan, gero, bueltan baten dionean, gainuntzeko osagaiakin menjunge bat ingo jau, dakaulare bai tipula hautza, baratzuri hautza, sesamua, estilla eta soja, horrekin menjunjito bat ingo jau, Albertinian gaina botako dugu, goxatuko ditugu, eta gero, platera eratzeko garaian, botako dugu, xibuleta pikatuta, eta jarriko ditugu, oliasko bularrak labatik ateata daudenak, Albertinia bakoitzan gainean, bat, platera handi bat, jarriko dugu, lauentzako gu izango bazan bezala, bale? Ita ni artian jango nian bai, bale? Jango nian. Bueno, zukalden zemuz moldatzea aiz. Bueno, moldatzen hau, moldatzea aiz. Etxin zukaldatzea, doin. Hemen, nivela neto da unditxu izango, baina... Hemen, esatikenak erdizka ibiltzekena fini ibiltzek. Bai. Ez tekikenak askar esatik, ez tekikela ezer. Bueno, eta zeintzu ditu gire errezeta erreginako, ze prestatzen egetxian? Normalin gexena atxeatena burrituk, baina soja texturizada gine txetxeat. Vale. Ez vegan unaukelago, baizik eta... Gustatzen zaikelako. Aragixe baino gexo gustatzen ziten gola gelditzean. Hola, barazki zaporekin da, sojakin da... Bai, piperra otatzua, tipulia, eta soja texturizada, eta gero pikante pixket, eta eharra. Eta barroa, ona. Bueno, hau martxan jarriko jau, esan deten bezala lana banatuko ditugu, eta lana banatzeko bituzak zukingo zu, mejunge honen batzu jau garbitu. Hemen digan, 3 ale ateako dituzu, eta 3 ale horiek txiki ingo izki jau, gio jartzeko bularran gainetikan, eta bertan ospina, eta perexila bai botako dugu. Eta nik, ingotena da, Albertiniak egosten jarri, eta tipula hori txikituko ere bai goxatzen jartzeko. Bueno, eta hau esan da, lan egin da, mingainen, baina bihatzoiek ondo zaitu itzak, gitarra jobernak eta, Vale? Moztu ungoia baina poliki, Bazpare poliki. Lasai ibili, Bueno, kontatu diguk, gitarrizketak, zehazki zer dian, gitarrizketak? Gitarrizketak ditu, elkarrizketa batzuk, gitarristantzako, eta gitarrista geinde. Zanekek bideo podcast badekela, zuzenin eno ditxeat, hori beste berezitasun badek. Zuzenian ziestik. Bai, Twitch plataforman eno ditxeat zuzenin, eta horrek baite mateziok berezitasun bat, ze azkenin txatak, nik gonbidau egitezkoaten galderaz gain, txatak, esatekena momentun bertan, galdetu altziok batiek gonbidatu. Orduan ikusten nahi dekenak ere, aldik galdetu zerbait. Ikusten nahi dekena ere, hor, elkarrizketa horren parte bezala, ez? Eta gero jea denaek, zuzenin dana, bloke dana hartu, eta YouTubea osoik. Betzatzuk editau, eta jebe, baina nik ez aztik ez goik. Eta adibidez, zer jende ibiltzen dek, zer jende elkarrizketatzen dek bertan?
gitarra zer ikusi auki berdik bai, ezta? Bai, behin izan zibea, eta nahi gure taldeko bajista jutemak, da estek bajistan kontra naholako, baina gitarrizketak zehozeatiek. En plan, baju ejotzen bak eta gitarri ere bai, orduan baleko baiz. Orduan baina hori. Azkenin, galdera asko zaudeko oso zentraute, gitarra teknikan, gitarra kompozizione bai, ez? Igual, bajun teknikak diferenti ditu, baterixe kompozizio harmonikun, etzaukek eukileikek, ez? Erikusixe, baina etzaukek orokorrin, ez teki iguala. Orduan, gitarra punteua gehiago, ze arma, ze adibidez, etxekiken batean pastelero bate esplikatzeko, ze esperientza zunziok bajo batetik gitarra batean. Basekin bate lausokaz eskakela, bestia 6. Vale, a ver, kontzertutan ikuste ere bai, gitarra bat beti bajoan antzeko egiten nahi dekela, eta gero bestia punteua golaiteixi gehiago. Hori betiko musika taldetan, ez da? Bi gitarrista bajua eta bateria da horietakotan. Bai, a ber, bajue normalin izetek lineak etxetxun instrumento bat, ez? Jartzeik, esango jau, koltsoi harmoniko bat jartzeik, behien. Eta bajun lanadek baterixen ritmue eta gitarrin harmoni hori bixen arteko zubi lan bat desela etxie. Gero, gitarrik egin egin lehikek linea melodiko bat, punteo bat desela, o egin lehikek akorde segida bat, izango gala oe harmoniko hori, ez? Genin musikan 3 elementu zaudek. Ritmue, harmonixe eta melodixe. Ritmu baterixek emango zian, harmonixe gitarrik emango zian, eta melodixere gitarrik eman oidik, eta baju ziokor bixen lanak etxen. Batzuten harmonixe apoiatzeik, bestetan melodixe apoiatzeik. Bale, laguntza berdikena, alegia, edo segun taldeak zen ediken gogortu, o sendotu, ez da? Segun. Eta orduan, gitarristak, zertzekatek zeratik ditu gire ustez espezialak gitarristak, zertzekatek? Gitarrista gatzuk oso pesauek, hori alaek, eta eozein musikoi galdetze baldin basok, esango dik gatzukela bai, oso frikixe gatzuk, ez, gitarrista danak, baina ja pixket mundu hortan sartzean jendie... Gauza hona egaina frikila izatea ire arluan, ez da? Hori asko baloratzea, batzutan esaten ziot igual jendea, frikila, izatik esan dio frikila, jode, frikila gauza hona, ki? Buru belarri hor dabildela une oro. Horiek. Ez alde gala. Bai. Eta orduan, zuk ustezu gitarrista nahiko frikila zeatela, ez da? Bai, orokorrin bai. Geo batxeziok beste gauze bat, gaur egun gitarrie todo diose jotzeik. Zena, gaur egun... Ogiak edo zein egiteixik, bai? Horiek. Hori zea, pandemiko zea horrekin. Eta azkenian orduan zezatek, edo zein jotzeikela, baina... Gexegi gala, zena, gaur egun igual adibidezela, nik akademi baten etxean lana, da akademi hortan daudek kombo batzuk, da kombo segizetik hori baterista bat, gitarrista bat, zea, eta ni natxok irakasle 3 konbotan, eta 3 baju gotzeiat. Zeatik ez da holago bajistaik. Gitarrista zauzkeago kriston pilia. Baitana delantero nahi DJ izan, no? Horiek, exactamente. Vale. Zebaizek, baju ere beti ikusi izetek atzin daun instrumentua bezala, ez? Importantzik ez dauen instrumentua bezala. Beti bajua bastarrian, bateria atzian, eta horrean abeslarilla eta punteua botatzikena, no? Horiek, ala izetek, bai. Vale. Adibiden bat jartzeko, ze jende pasaek bertatikan? A ber, hola, berrota marratik gora enditxiat. Baina adibidea jartzeko hola jende pixkete zagune osea, Gatibuko Aimar Arejita eukinean aurreko demoral dixen, hola Salvador Torri Juan, eta gero metal mundun nahiko famatuan jendire bai, Ekaiz Garmendia, orokorri jende desente eukeiat. Orduan, nire elkarrizketatik nundik noa botatzi, jute haitu garea, nola azte zeate gaia, ze jorratzen zue bertan? Baiteat 3 ataletan bezala banatzeiat beti, eta izetek lehenengo atala pixkat kompozizioi buruz, gexe bat taldik nola funtzionatzen, alde hortatik, bere taldia alegia, no? Konbidatun taldie, eo proiektu, ze batzuten ez dakibuel talde bat izeten, baina, normalin taldie, zeinei komposatzen gexena, nola izeteken prozesu hori, lokalin, etxin, teori musikala erabiltza alde ben, eta bar, ez? Eta gero, bigarren zati baten, pixkat teknikai buruz izdeidei hau, hor pixkat, hor kabroira. Hor ja txintxetak ikutea, no? Bai, hor guten hau, en plan da, zein da, gexen gurala kostatzen zazun tekniki eta, hau, jo. Bai, maitxo korrei. Horiek, bai, pixketola. Baina, evidentemente, gracioso, era zea baten, ez? Eta inungo, inor juzgaua, plan, jo eta pakie.
Bikain. Buena hauek zuritu. Iru inditxeat. Bikain. Hori dietxin aldek. Ez, hau bagelekua, hau hemen utziko jau, geho berba jau, zurituta sekau, hoi ingoitukenek hauei ostoken du, eta txiki ingoike bai, bale? Bale. Venga, hoi irekontu. Bai, ostuk bakarrikan, bai. Eta adibidez, berta juteituk, eta esan degena, konposatzeko historiak eta galdetzizkiok, desberdintasun asko ziok artista batetik bestea nola konposatzizkiena bestiak? Danak gutxi gora bera mami berdinetik anjuteituko? Normalin danak erantzun antzeku matetxik. Bai, Normalin, bai. Bai, hemen galdetzea, baina bai, normalian, igual batzuk, igual melodia itei eta geho ja letra sartze ziotek eta bar, edo aldean ziz, zerdek, ik profesional bezala ze galdetzen dek zehazki. Nik galdetzea jatenak, aber zer dihun lehenengo. Hau da, lehenengo musikie dihun, ala lehenengo letrie dihun, edo melodixe dihun. Baina berriz harmonia, melodia burruko hortagitxik, ez? Eta jende gehiena harmoni batekin aztek. Gitarri hartzeik, akorde batzu jotzetxik, riff bat jotzeik, edo dana dalako zehose jotzeik. Eta gero horren gainin jutetuk jazten, ez? Ba, behin ja hori inde dauke behin baterixek ritmo bat sartze ziok, baju linea bat sartze ziok, eta behin ja hori dana inde da honin, orduan kantanti itortzek eta melodi bat kantatzeik horren gainetik, ez? Vale. Baino, batzutan aldrebezkare izen oidek. Igual melodi bat ziok eta letra bat ziok eta horren arabera etxeibe kantua. Baina, normalin... beti talde guztitan, gu etxe guztitan da gaztetxe guztitan bezala platerak iteko garaian, bat itikena, bestia mara itzikena, eta bestia danak gaizki iruitzezakon, eta danetik egongoak etxedan eta bezala, no? Horiek. Eta, azkenia ez ezatei edekela zaiena. Kantu batei abestia jartzia, opeina ja melodiak agenian... Bueno, hortako sortzaile izan berdek, azkenian artista izan berdek, bai, ez da? Bai, nik uste dut hori bakoitzen arabera, la ne adibidez... Ja, batzuik gehiago kostatzeko gauzat, bisa, hoi pikatzeko truko bat izango jat. Bai, inoiz ez dira den jau. Ba, ikitek bola bat, eta ja bola indakakenien txiki intzak, eta hola ja askoz lan gutxi eukikoek. Vale? Vale, a ver. Ondo. Vale. Orduan zertan egin duen. Ikusi egin digez, ontan emitxela oso fina, ez? Ondo. Ez zio kuido ikan. Bueno, ondo, eta orduan, hori da nahi da gero, iten dio gre bai gustatzetza joen zatioi kantatzi, ose gehiago itea erazte dio jende honei? Ez, normalin atal hori bukau, eta gero ja bere gusto pertsonalatik aldetzezo bat, azkenin ze influenzi euki ditun, eta gero amaieran beti zehose jotzeko eskatzezo bat, eta ni gainetik zehose improvisatzeiat, batzutan oso ondo gehatzek, beste batzutan oso gaizki gehatzek. Improvisazio horren sekak, eta... Seguro ondo itegela. Eta horre uste jau. Eta zeiten dek, elkarrekin behakin elkarrekin zehozein, hola, bateko zerbait, Oidek, bai, behak zehozen jotzie, eta ni gainetik punteillo bat, normalin punteillo bat izetek. Vale. Ba, klaro, nik ez dia jakiten ze tonalitatean gauden. Orduan, sobre la marcha harrapau berdiat, eta batzuten harrapatzea oso ondo. Hor pizka bertxola ja bezala izan berdeko, ez da? Bapatekoak, ez da? Tipo horta, bai. Vale. Ona, eta horra adibidez, zenekin inuan olako duo bat igire papateko eta iguala eta esan nuela, ostra, ze gauza guapoa gehatu zaitek. Eno akordatzen. Eno akordatzen. Plan, asko inditxiat eta... Ez zaugeat recuerdo bat, en plan de, hemen kiston ondo gehauan. Batzuk ondo gehau itu ala, bai. Igual recuerdo gehiak akaizki gehatu banana. Ba, igual, baina hori ere espentzau, normalin, ahaztu jena bazka, errazpara. Ona. Bueno, hori inberdekena de guain, bizak. Ospina, botako ziu pixkat. Vale. Ospina, vale. Eta horrengo ekena dek. Batzu ja, peresilia bota eta pixka lomu eidanetik eman, leku guztitaken. Gero eskoa garbituko eskia, huila zei bili. Vale, hau ementzekat, eta honi botako zio kurkuma pixkate bai, kanela eta estilla botako jo goni. Dana igatza pixkate bai, Vale. Bueno, eta historia guztia, nola hasitzen, nola sortatuan lehendabiziko gitarra izketa hau? Ba, sin ma, a ber, azkenin nik jende gexena bezala ez, eduki asko ikusteiat, ez? Ba, pertsona, gazte, igual ja, ez hain gazte, baina, bueno, beti gazte, ondigene zaharren hauk, eta, ba, hori, eduki asko ikustenian, eta betiku, ez? Azkenin euskeraz eta euskal herri mailan hainbeste eduki etziok. Eta orduan, bueno, ba, pixket hueko hori aprobetxatze aldea, aparte neuke interesa neukalako, ez? Zango nik, hau garbi hotxat. Bai, garbitu gain eskuak, hau gaine jarri, hau marinatzen ziok, ja, ezin hobe. Hola, xe, limoi roda japare batekin, batzu ja, peresila, gatza, eta ospina, bikain. Ebentzekau, bestia, jerez ospina, kanela, eta kurkuma, eta hirugarrengoa falta zaigu. Vale, ingun jatenek hirugarrengoa hemen jarri. Haure, martxan zekau,
eta hau gare bai, bale, basiak dena txerrik itxarraga. Bale, zerrekin nahi gintuan? Eiz izan etxaiat. Hemen gauze asko ziok, hemen hau moztu, hiri erantzun, hemen gauze asko ziok. Horregatik galdetu ja nire nitolako goratzen, nire ustek. Ez, bueno, gauza bat ingo jau, bak izango jau, erreportai bat ikustea jungo gaitu eta gero gogatuko gaitu, bale? Herrera nio jungo gaituk, herrerako sukaldiak ikusiko ditugu, eta guazen ikustea, ea zetopatzen dugun bertan. Kaixo Joseba, unaz naiz, hemen herreran gaude eta gaurkoan herrerako sukalde komunitarioa erakustera etorri naiz. Herrerako sukalde sortu zen herrera auzoan, kontuatzen ginelako bagenitula elkarte gastronomiko oso potenteak, eta aztenetik ostegunera gutxak zeudenak, esaten jo, ezatik ez bazkidetza bidezko sukalde bat sortu, sukaldari bat sartu elkarteetan eta jendeari eskaini menu bat, Eta pixkanak buelta egiten, horrela sortu genuen herrerako sukalde komunitarioa. Eta herreran nahiko mugimendu sortu genuen, eta jendea oso pozik zegoen, baina pandemia iritsi zenean, elkarteak itxizizkiguten, eta horren zain dut bain zer. Eta orduan aurkitu genuen, gaur egun gauden, txoko hau, dela herrerako jubilatuen elkartea. Eta ordutik aurrea, hemen gaude sukaldatzen, gauza berdina egiten, baina era berean konturatzen komunitatearen beste puntu asko zabaldu zaizkigula, zaintza eta holako aspektuak. Eta orduan gaur egun, hor gaude jubilatuekin, langileekin, familiekin, eta komunitatea sortu nahian, herrera mailan, eta saiatzen ere bai zabaltzen inguruko auzoetara. Guk nahi deguna da azkenean garaian garaiko produktuekin lan egin, jakiak ere bai elaborazioetan erresago iristea etxera, Jendeak ezin duenean diru aldetikan, igual askotan esaten da, produktu ekologikoak garestiagoak direla, gure moduan lortzen deguna da komunitate gisa eskaintza horri erresago izatea, Orduan herrerako komertzioari indarra eman eta era berean gaur egungo garaian garaiko produktua eta bertako elikagaiak etxe guztetara iristeko aukera emanez. Orain gaur egun 5-6 langile gaude, batzuk oraindik bolondrez modura aportazioak eginez, baina nahi dugu ere bai kontratu duinetara iristea, eta beste batzu zehatzen gara jornada erdia eta holako gauzak lortzen, Gero dago bero bazkidetza, eta bazkidetza bai dago herrera mailan bazkide desente gara, 200 bat bazkide, baina erabiltzaileak 35-40 dira mantentzen direnak, Parte hartu nahi baldin baduzu lehenengo gauzain Bartzerana bazkidetu da. Eta gero bigarren pausoa, behin hori jakinda aukeratu behar zen menu mota nahi dezun. 3 menu mota izate ditugu, basikoa, vegetarianoa edo osoa, eta menu horien hartaz aparte kantitatea, erdia edo osoa, Behin hori jakinda, gu plataforma bat zeratu dugu eskaerentzako, astelenero menu bat aurkezten dugu. Eta azukako horiekin sartzezera aplikazioan eta egiten dezuna da menu horri eskatu. Zuk 8 taper eskatzen baituzu, eskatu baituzu astelenerako 4 taper eta asteazkenerako beste 4 taper. Azkenean guk ontziratu astelenetan eta asteazkenetan egiten dugulako. Behin hori eginda, denek eskatu dutela badakigu kantitate guztiak, Eta hurrengo astelenean ontziratze prozesu hasten da. Orduan ontziratzen ditugu eta jendea etortzen da arratsaldean ontzi hoien bila. Jendeari buke astelenero lehenengo aldia denean ontziak ematen dizkiogu taperrak, eta berrera bilgarriak dira. Orduan beraiek etxera eraman dituzte eta hurrengo banaketarako hutsak dituztenak ekarri dituzte, guk gero horiek garbitu, desinfektatu eta prestatzen ditugu hurrengo banaketarako. Orduan ere bai hor, azero zaborraren inguruan eta plastikoa ez erabiltzearen inguruan, ez da taperak plastikozkoak izan, oso egokiak dira eta berrera bilgarri hortaz lortzen duguna da ere bai, zero zabor puntura ere bai iristera, Gure ontziratze prozesu horretan bukaera dela, nun utzi ontziak, eta ikusten hemen salkatu ditugu, barazkiko platerak hemen jartzen ditugu, haragianak hemen, arraianak hor, eta gero permanenteak ditugunak, entxaladak, kremak, eta pastak eta arrozak. Gero ere bai izozuta egite ditugu gure lekaleak, Orduan, salkatze ditugu batiketen bidez, Ikusten zuenez, horia barrun txuria, dilistak berdearekin, gorri-gorria barrun gorria, txitxirioak urdinarekin, gero pasta napolitanarako saltxa, behan dago ere bai beste saltxa batzuk, eta gero saldak, bai haragiarena eta bai oiaskoarena.
Bueno, hemen ari naiz eskaerak begiratzen, profil ezberdineko jendea daukagu, azkenean batzuk jubilatuak dira, beste batzuk langileak, orain badakigu ja nor nahi duen zer, nor falta den eskaera egiteko eta orduan askoz ere errazagoa da guretzako. Beno, Joseba, agur esateko ordua iritsi da, espero gustoko izatea gure sukalde komunitarioa, eta beno, jendeari, bazkidetu nahi balin bazute, basajaunelkartea.eus, eta bertan Herrera, Gros, eta segituan, Orereta eta Egia. Nahi duzuenak parte hartzeko. Mila esker, beste bat arte. Bueno, Albergini hauek. Behitu no dauden, Kustaldeek. Ja murtzen nahi dituk, Hau listo zekau. Hemen digan kenduko jau, eta listo. Unas, aurreko baten ezautu ginean, egia zan ze gauza txukunak dituzun, ze proiektu baliagarriak, eta ze hona biharra dakan jendiantzako, holako gauzak egotia egia zan, ezta? Hori, bai, interneten da ikasi bihar da ibiltzen, ondo eskatu, eta gau bertakun da jaso. Bueno, horrela jarraitu, bakit irikin nahi dezuela beste lekuta, ikusi dugun bezala, eta haber sortia dakazuen. Gomen jarraituko dugu kosinatzen. Bueno, eta bakizue, bai, aste hontan, ostegunian, abenduak 14, maratoian eguna handia dela, aurten minbizia ikertzeko erabiliko da dirua, eta badakizue, zuek alde zuen neurrian, bakoitzak aldunakin, badakizue, alde zuena eman, eta donon artean indarren bierdeu hau dena ikertzeko. Bueno, besarkada bat, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen dakaguna da, hauek ateitugu, biuna dazkaula, gio hemen goxatuko ditugu, eta ingo egakeneak nasketa hau prestatu. Vale? Nasketa hau prestatzeko, ingo ekenadek, honeago eta osagai guztik, baratzuri hautza eta tipula hautza erdina nahikoa. Bestia dena barroa, bale? Eta hemen goiara bat, eta gero la pixkan astukoek, eta hoi listo. Eta inbertena da, 3. oliaskua marinatzen jarri ere bai. Eta ingoetena da, ja, ontzilan jarriko marinatzen. 3. hau erreportaia etorri zaigu eta ez digo eman hainbeste denbora, marinatzeko, baina, bueno, goxua geratuko. Aurrengoan bakizue, ordu erditxo bat egoten bada marinatzen, hobeto. Eta hartu ditut, 3 txilarrezko papel, hemen lau dazkatela, bat soberan, jarriko ditut bakoitza batian, zatik antena enkarrekin sartzen badeu, zapore guztik nahaztu ingo zaizkiu. Ordu ingotena da, ontzilan jartzeko garaia, hemen jarriko txilarrezko papelian, eta orduan bakoitza egosiko da bere zaporeekin. Hau egoen pasako ditut bertara. Bueno, eta hau esan da, kontatu berdigu, Tibal, ire ibilbidea. Nola hasi nik gitarra jotzen? Bueno, a ber, ni gaztetatik beti musikia hitzen ean intaola, beti gitarrikin gelditzen itxean, ez? Ostia, solu, osea, eta beti betatzen ean enitxea lakai izango ikisteko. Da, bueno, hor, kasualidade bat egon nuan, ni lau matzukin pokerrin gelditzen itxean. Bai? Eta... Ziteguan galdu iragazi asko. Normalin galdu. Berua gaitukena normalin galdu. Pazientzia asko berde pokerren jolasteko, Lagun arteko zeo zegoan, Kuntati ditxan universitateko jendi eta hola, eta lagun arteko zeo zegoan. Vale, ondo. Eta, hori, behin lagun bati partida bateako entrai paun itxoan. Bai? Eta aurren bat esan inei, diru hau zordik, eta zea, eta tipu zantzean, naldimak gitarra klase bat emo baiat, horren ordez. Alegia, diru iketzekala. Bueno, euki bat zeukean, baina nik uste pentsatu zula ibela ahorratzi zeukean nik klase hori eman da, ez? Eta nontzakona, esatean win da win, hori tratu hona izate dituko jo. Horiek. Eta hola xe, probaunian lehenengo klase hori, denean lehenengo klasin askore zinek ikisi, baina ja lehenengo klase hortatik ja engantxaute gaun itxian, eta orduti, praktikamente gehatzeke. Ona. Eta laun hori, guendi launaek, o ekarrekin kostezue, o ze? Launa, egondik, hori, de hecho, behakin ikasten hasi, eta gero 5 urte pixu iguelin bizi gitxean. Benetan, Hori, Osa, azkenean gareztia, te zitzaion pokerran historia horia. 5 urteak usten geho. Vale. Gero izenua, hori, ja, pixuki zea izenua, egunero kitxerri gotzen, eta hor ikasinean pila. Ize hori, ze guaia izan berdi bi gitarrero hor pixuan da, bizi nuentzako igual esain onda, baino, bizi lagunentzako, baino. Beño en keja mateuin, baino, normalin ondo. Vale. Eta, ze musika estilokin hasitzen, ozindek gehien jotzeken musika estilua? Hombre, ni nahiko metaleru nau. Bai. Berrokare, guztau, ja gaur egun esan berra zago bat, lehen askoz itxixon itxiala, lehen dagoa metala bakarrik eta beste zerretziok. Baina on ja, jazza, funkixe, roka,
dana ez zite gustatzen. Bai, danetik antzio gain hona eta esain hona, o danetik gain gustatzeiko esain beste, no? Esango baina pixket zabaldu dutela, bai jotzeko estilo kantidade hori, eta bat haitzeko ere. Gu irrekitan etxadak iri entzuteko, aldaldeko la piese txama jo, zehose jo iri entzuteko. Etzaia, ze joko jaten hola, gitarri hartu da lehenengo hauzie, baina, a ber. Ika direz improvisatu, iten de gaina, iretzako, hau... Zene, utzingo ja soinu baitia. Epa. Ona. Nik izan nire amateziak. Engantzatzeke, da gaina, zea... Nire asko gustatzen zaite, baina ino izenak izan kapazak hori bai denboa berrizate gauzak hauek ikasteko, ez da? Bai. Buru belarri egon, denboa egon... Ordu asko eskatzetxik. Ordu asko eskatzetxik, bai. Vale, a ber, beste punteoen bat, hola? Hori ze izan dega, adibidez, joekena zeuan. Hauan, eskala pentatoniko menor bat, blueseko notakin. Vale. Kriston polita, gitarra ondo dakizune intzutia jotzen, tio. Gauza errek. Eta geho ze metaleruo gustatzen egin hola kaineruo. O igual espainolakin ezindekin. Bai, baino. Baino. Ez da gerreza. Ez dela, a ver, hau... Ona. Eta adibidez, gaurko jasku hauei ze joko ion. A ber, gaurko jasku hauei ze joko ion. Earra bota jaz guainguan, Zaila, pa. A ber, nik... Eske gauzo polita gitarra dakizunei jotzen entzutia. Egia esan, irutze zeitek ikiarria dakazuen artia. Den bat ordu pasakoitu nire bizitzan gitarra jotzen. Aurre baten pentsa honean. Hor galdetzen zioten beti txirrendularia eta zenba kilometro indutuken, eta ez dakize, eta bakize, baino, adibidez... Hor, bazio lege bat, zetana 10.000 ordun legi, txaiat zonatze iken. Horiek, 10.000 ordu gauze bat egin pasatze baldin batzuk, esan nahi dira maestro bat aizela. Aurre gero txapetzen 10.000 nintzen aiaukon, 10.000 asko etuk, baino... 3.000 bat, 4.000 bat, maotxeat, bai. Horri biliko. Bueno, jarraitu berdi hau, zerrezetakin. A ber, hau dan aurratu ego zondo, nik indeten da hauek bularrak sartu, eta hauek, ni uste eta 15 minutuan indabengo diala. Ja sartuko ditut barruan, eta gero ikusiko ditugu aberrin da doden, da bestele emango xio pare bat minutu gehiago. Hau, ja, labea dijoaz, 180 gradutan, eta hori, izan dako, 15 minutu. Gero egingo duguna 15 minutu, atea eta kanpon utzi pixka reposuan, barruan ondo iristeko. Inorretzaio eta hoi askua barrutik gordina jatia gustatzen, ez da? Aukera no bez. Neire ez. Bueno, hau listo. Inbiardetena da hemen hau pixka bero puntxu bat eman, eta gero esan deuna hau barroa gota berrizkion. 3 bihar ditut, 3 pusketa, gero 3 bularra dazkau. Bat, 2 eta 3. Ni uste eta hauekin nahiko izango da. Niuntzekoa erabiliko dugu, gero patetxo bat iteko, oso ziteko erabiliko dugu. Bueno, eta ze taldetan jotzen duk? Bueno, ire taldia. Basekia, baina, bueno, jendi kontatzeko. Korporatibo etorri nauk, guk kaban izeneko taldi ezauke hau, Gazteizko talde baek, eta, bueno, esan lehike metalcore melodiko, bueno, etiketan kontuen nahiko zea izaten. Bueno, gaur egunek gehiota gutxo gustatzen zaizu musikero etiketa jartzia, ez da? Baina gauze zailoa dalako, oso zaile etiketa konkreto baten gelditzie denbora osun. Baita, evoluzionatu iteixi taldiak eta jendiak, eta kantu danak igual ez dituk igualak, ez da? Horiek, eta azkenin normalenaek talde baten beti influentzia daño gexo gotie, igual, adibidez, gure taldin beste gitarristie metalkoreru odek, ni pixket metal klasikue, transmetala, beste... Azkenin gusto ezberdine dauzkegula, orduan gero hori taldeko kantutan ikuste, kantu dana ez dituk iguelak. Eta hileno galdetu joken bezala, beste galdetze jokela, zene komposatzizkiken, nola komposatzizkiken da, zene maratzeiken gehiago taldean, zuen taldean nola iten dezu historia hau dana? Gure taldin 2 gitarristak gatuk zehoze kartzea jauna, etxetik edo dana alakua, eta gero lokalin erabakitze jau, nola segiu gauze hori eraikitzen, ez? Garatzen edo... Horiek.
Da batzutan igual nik ekartzeat zatzea pusketa bat, da beste gitarristi izate, honi hau jartze baldi mazo hau asko zobeto jungok, eta aldrebezka, beak ekartzeek eta nik. Azkenin Bison ideia batetik aztek, eta gero Bison hartin eta beste taldekidekin, zen baseate zehazki esan dek leno? Bost gaitu. Bi gitarrista, bajisti, bateristi eta kantantia. Vale, ados. Osea, baita kasue, grupo klasiko, bueno, betiko grupo baten, zera gaur egune, bai, azken nien ez da sartzen dezuen hortikan beste instrumento eman noiz behinka, edo abestin batian, edo kasuntan ez. Hortan nahiko klasiko bat. Klasiko ez jate. Eharra indekemen, une guzei basekak oso ona. Ingo ziotena, beituzak, esan dizuten bezala, hauek egosita daude, barruti xamurrak, guain indeu, tipulinakin markatu, huelta emango jo, bueno, huelta emango jo lehenu, menjungia botako ziotena, barrutik beste aldetik hartzeko, eta gero bingo duguna hemen zukaldatu 10 minutu, baino zu basuan, bestela desein ingo zaizkiu. Vale, hau listo, hola emango jo, meneo txiki bat azpiko zulotan da zapore guztik sartzeko, eta behin adudakala, buelta emango jo, eta gero bueltak aibiliko geha hemen, Bueno, eta hemen hau zukaldatzen gehatzean bitartian, jungo geha Eliku zentrura, eta ikusiko zue, aholku osonak emango txikoe, guazen entzutea, placer badata. Osasunez sukaldin aztea, da esaldi bat, asko gustatzatena eta benetan sinistetena. Nutrizioe eta ongizatien oinarrizko printzipioa da. Esaldi honek, azkenien gure elikadura aukerak eta sukaldien nolako zinatzaren garrantzia azpimarratzegu. Nutrizioek funtsezko zeregine dauke gure gorputzeko funtzionamenduen eta gaixotasun kronikuen prebentzioen. Beraz, ezinbestekoa da kalitatezko lehengaiek aukera, sukaldien sartzeien hauek eta eraldatzeienak, barrez eta goxo eta osasuntzuetan, eta alde batea utzi, produktu ultraprozes hauek, gure epeluzie, gure osasune bermaukoen elikadura osasuntzu bat emateko. Nik uste dut Euskal Herrien oindik txukunite deula, nahiko txukunite deula, baina nik ez dakit urrungo belaunaldilei hau helarazteko gaigea niken oindiken. Beraz, nik uste espabila horra dakeula sukaldien sartzen hasi eta guri amamak erakutzi diguen hau dana helarazi behar dioula gure ondoren guei. Azken finien, gure amak, batipat amak, helarazi digue elikadura osasuntzu bat tradizio ez beteta eta emozioek sortuz gaina. Eta guk dakeu, ardura handi bat, urrungo belaunaldilei elikadura oreka osasuntzu eta nahiko bat emateko eta behaiek eskubide jasotzeko. Gaski jatiek erretziek baino jende gehiago datu kaladillo egintzet. The Lancet, dala aldizkari zientifiko oso famaue, 2019 argitaratuzun estudioen arabera, 11 milioi pertsona hiltzeie elikadura desegoki baten ondorio sortzeien gaixotasuneatik. Datuek ikeragarriek die, azkenien dieta eskaz bada eriotza hau edanan atzien da faktore nagusile. Erabateko produktuen kontsumo hondik hileatiken, produktu ultraprozes hauek, edari freskagarriek, atzazko daukeen janariek eta bar, eta bestaldetiken berriz, lehengaien kontsumo txiki hileatiken. Beraz, ondorioz, lehengai gehiago kontsumitzen hasi berdeu, barazki eta fruta, zereal integral, ekale, frutu lehor eta zilek. Lehengai hauek sukaldin sartzeienak eta eraldatzeienak errezeta goxo eta osasuntzuetan. Beraz, sukaldin aztea osasunen. Aitziber, ore bada zuri entzutia. Ne aitai entzuten nahi naizela emate begia esan, nola sartzean, hautikan, horta aztea elikadura eta horra aztea gure indarrak eta horra aztea gure medizinak esatean bezala, ez da? Hainbeste histori behar ditugu batzutan, buriko binete, ibuprofenu eta besti, eta ez, ondo jan, ondo ean, ondo loin, eta ego gaixi bali magado geokuak, ez da? Baina, osasuna, hoti sartzea, ondo esan dezun bezala, eta beste hain gauza esan dituzunak, balekuak. Bezarka ondi bat, eta nahi zunien gonbidatuta zaude guban etorrik, zukaldatzeko, eta guandik eta gaitxo ikasiko dugu. Bueno, hemen inbiar deuna da. Betu, hemen hain nintzen, esan dizuten bezala, justu vuelta eman DJ BJ, doneire vuelta emango jot, eta betuzak alberdin hau ez txura hartu jen, Hau ez edo ja goiara hola inda, barroa jateko. Baina, utziko ditu hemen zu basuan, batian, lasai, eta ingo deuna da, oilaskok itxoine bai, uste minututxo pare bat gehatzen zeskiela, ateako ditut, hor utziko ditugu beratzen esan deun bezala, eta bitartean ikingo jakenak
majautxo bat ingo jak, bale? Bio gainetik botatzeko horrela, ingo ekenaek peresilia eta xibuletana, bilak erabiliko ditugu. Hemen ingo ekenaek leheno bezala ostokatea, bale? Eta gero majauan, ingo jau, ontan, hemen txe. Honea botakoek, pastatxo bat ingo jau, eta bizan, ni hasiko nau xibuleta matxakatzen, eta gero matxakatzen hiri pasako peresilia iteko, bale? Bale. Venga, hola xe, ingo deuna da, hau, pusketatxo batzutan, eta barroa sartu. Bueno, eta... Etxekiat, pentsatziat ez tekela dana. Gitarra izango ire bizitan, ez da eukiko, itu beste gauzatxo batzuk egiteko ere bai, ose? Bai, bueno, a ber, dana ez, baina parte handi bat bai. Zaletasun izatetik aparte lanbidea pasau deken momentu hontan ja, etzik denbora asko duzten beste gauzetako, baina bai, zaletasun gexore bat zauzkiak, esan bat, bideo jogotan eta hola biltzen hau pixkat. Ah, bai, Bai. Ne semiak inondo, nomen gutzen ni, ne semiak. Bueno, joku berdina gustatzen bat imazizkigu, bai, baina horren mundua, Hoi ze mundua, gaur egun oso hori beste frikada eharra, ez da? Bai, bai. Biogoko mundua. Alaxek. Zerta ibiltzeaiz? Bazer deko hor segiat, o kotxetan, o hor gerretan, o lurralde eta bilakatzen da etxekerak ibiltzen, o zertan ibiltzen? Ni guerrerota hau nauk. Guerrerota hau nauk, ni. Counter-Strike. Counter-Strike, zer deko izazki, a ber, komentatu ja. A ber, hori de koku bat, kompetitibu, ez dauek zertan kompetitibo jokau, baina grazizio horrek zaukek. Eta dituk bi talde, eta talde bat dituk terroristak, eta beste dituk antiterroristak. Eta, bueno, sin más, bomba bajarri, eta bombi lehertu no seke, baina básicamente alkarren kontra tiroka. Alkarren kontra tiroka. Eta online dek, eta orduan, bueno, igual... Orduan bakoitza bere txetik jolasten, bere karrika izate jolasten, ez da? Bai, hori dek, igual azteaiz, eta daukak horre ruso bat, ire ekipuan, inglesez ez dakin, orduan dana rusos ezateik, eta hola, tipota. Eta ulertzen zate, eta nola bukatzen zuen ulertzen? Batzutan ulertzea eta beste batzutan, ez? Ez bai ulertzen, toma, tiro botukatzen. Ez bai ulertzen, normalean galdu itek, ez bai ulertzen, azkenin komunikazioa... Beire taldekua, ez da, eta komunikazioa milartzea. Hori, komunikazioa oso importantiek, kontrasun nunda hon jakiteko eta olako gauzetako importantiek. Betuzak hemen xibuletakin indiaten pasta, Bai. Guain, peresilia botakoek eta berdin jarraituko, bale? Bale. Ematen, eta masatxo bat ingo jau, olio berdina bota, eta trak bateran gainetik botatzeko. Bale, eta ingotenan idia oiasko atea, eta hori kudeatzen jungo nahi, txerrek etxarraka. Eta ni uste taure, inda egon berko zuen, Inda egon berko zuen, zeratik andia ondia hor, 15 minutu esan dut, behiratu dugu reportaia nahi genian nian, eta beste pixka falta zitzaiola, eta hor utzi dugu horregatik beste minutu batzuk utzitugu, eta ni usten dut hor, behitu. Hemen, kanela duna. Behitu zeitxura, xamurra, eta inda, guain mostuko dugu, eta ber, ondo gelditzen. Hemen, peresiliakin pikatu deuna, hemen jarri diguna martxak, peresilia eta batzu jakin. Eta hemen, azkenengua, sartu etena eskailakin, da piperra hautza, baita ere batzu jautza, eta tipula hautza. Danak itxura erra eta bakoitza bere usai bere zila, ondo. Ingotena dara bai platera hartu, eta txirrik itxarraka, hemen platera eratzen joan. Lasai, lana badago eta txukun moztuko ditugu, ondo jartzeko, iepa, berua, zioko, berua. Bueno, eta ire ustez, tibal zein deka direz munduko gitarra joleik onena, baltzio bat esatia. Bizik da ona o hilde da ona? Ja, hori etxekia. Hildakoak hasi ongoituan, ez da? Bai, a ber, hor, ben ja nivel batetik aurrea ezin dek esan zein dano, bio. Bakoitzak bere ikutua sekak eta segun ze gusto gustatzen ez da? Horiak gustu arabera, baina, bueno, izen batzuk aipatzeatik, Catherine Govan, John Petrucci, Steve Vai, Joe Satriani, txekiat. Hemen bertan, Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan, Aitor Gorosabel. Gorosabel, hemen dikan bezarkada bat, Aitor hau ikusten nahi baldin maiz, egurre. Eta gero, hola parte, Borja Mintegiaga. Lezoko tipo bat, ez tego oso famazue, ze gitarra mundun bai, baina, bueno, nahiko talde estilo, ez diat xelebri esan nahi, baina, bueno, aitzeko ez tegerreza. Baina, ze ondo jotzen un pertsona horre benetan, inkreiblidek, bai. Nundarrak beha? Usteat, lezoku edo dala, bai? Lezo pasai inguruku dala esango ni. Ados. Bueno, eta ia adibidez, bota jo gorri tanto bagello. Bai, berdi izo. Oie, bai, guai ema joko. Adibidez, jungo izan gaur egun telebistan iteizkilen
konkurso horiek edo gitarrista eta gabeslari profesionalak ateatzen dituken horietako batea? Hortago kantatzen jakine, berde, ni kantau Ez alde kantatzen, sekula. Oso ondo ez kantatzen. Jartzea aldi mikrua hiri holtza gainean jartzea izenien da, jartzea abestalde zerbait. Koron bateo ez etxeiat, baina alde eta gutxi gine. Aldan gutxi gine, bai. Ni gitarristi nau. Gitarrista, vale. Igual intei, maestros de la costura, eta gero guain zea, igual intei konkurso bat bakarrik gitarrista na, hori guapa hongo ba, no? Aspaldi esan nian ideia hori, baina, claro, hori aurrea atatzeko ez gerreza. Bai, hainbeste zukaldari nagin berren bat abestien atzetik, bat gitarriztena, Ondo guan. Bai, polita. Horra jungo nitxan. Horra jungo nitxan, Jurau bezala o parte hartze? Parte hartzaile. Hemen... Zehoze jotzeiat, baina ara jurau... Hombre, patxe maldima jurau de jungona, baina... Eta zehoze botako guan, ez da? Baina nik usteat netxo batela niveli hortako, Ezea. Bueno, hau dana esan da, etzekit ja, eta bestin badakaken guain saioa bukatzeko botako zerbait. Tiat ezek garri preparaute, baina zehoze ingoiat. Bapatekoa botatzen ditugunez, ingoek zerbait. Ingoek zerbait, zehoze ingoiat. Bueno, eta bueno, urrengo kontzertuako kabanekin nola dakazue... Negua ez egit, udaran gehiago lia auto ibiltze zeateo, nola dakazue panorama? A ver, panorama etxiok bate ondo. De hecho, aprobetxauko eat hemen inor baldin mago, favorez, kontzertuak eman aldizkiguna, favorez, berdegu, favorez. A ver, oin momentuz daukau bat, abenduan. Bai. Eta geho momentuz diskoa grabatzen nahi gatuk. Orduan, justu batze honitxean gitarra grabatzen. Orduan, nik uste datorren urte, urtarri lotxai aldea diskoa atako jaula. Eta gure esperantzaek, diskoa atea, eta pixkat, azte gatuken, han eta hemen kontzertuko maten. Baina esan berraziok, nahiko panorama zaila da, hola. Talde asko, talde oso onak, eta leku gutxi. Leku gutxi. Bueno, zuek eurra eman, eta ateako dituk historiak. Topatu nahi bazue, o jendean nahi bai jakin nunik ibiliko esaten, ze kaban zare sozialetan, nola topatu? Horiek, @kabanmetal Instagramen, eta YouTubeen eba daude, baina Instagramen. @kabanmetal. Diska berria nola izena berdik. Ondi gitzaki hau. Guain ez, Labetik noiz ateako, baldakizue horire, oguendik anitziok zehaztuta... Urtarri lotxai aldean nik uste atako jaula. Urtarri lotxai aldean. Bai, nik uste... Behitu zakauze puntu bilatu zion, Bai? Xamurra ziok, baino eharra, Talimo ikutu bazikak eta ospinena eta, eharra, hortik ez da usaitzen, baino hemen bai. Hemen eharra zegoak usaila. Vale, irrikitan gitxaude, getzek izia abestuko iguken. Abestu eserrez, Abestu nik ingoiat. Bueno, gitarra jo, eta hola saioa agurtzea ju gitarra jotzen, nik hau platera eratuko eta gainetiko egotako. Eta bitartian ebaina dizuet esan, bagizue, ETV maratoian eguna hundila dala ostegunian, ikertuko deula, danon artean ikertuko dutela minbizia aurten, eta ikerketa hori aurre eramateko, diruak berdiala, eta 14an bakizue. Deitu, bizumak, ona ezuen dana, baina parte hartu, bakoitzak, aldunagin. Bueno, hau esan da, iretxan datorriek, eta bota nahi gena. A ver, ez diat eze preparau. Aurdu nengo jatena, zehoze funkixe improvisago jat, eta aurrea, bale? Eman eurra. Naiz, tibal, eskerrik asko, mila esker, hemen note batikan, mila esker, zukalden laguntze batikan, eta goxatu arazteko, oidek eta garrantzitsuena. Hemen dagazue gaurko errezeta, oliaskua 3 erara, albuan oazpin ehundoko albertinakin, eta guantxe geratzea gu hemen, gaur egun ikusi, iepa guelta gongoziot, eta hauxe jaten. Agur lagunak, eta mila esker. Aio, zuei. Adio.